37. orrialdeko 24. ariketa honetan eskatzen digute adieraztea berreketa bakar batekin hemen agertzen dena. Bueno, ezingo dugu agertzen diren eraiketak egin. Vale? Bueno, hasten gara lehenengoarekin betiko moduan erro bi bider 3 erro lau. Bidertzeko errobiak errotzaile komuna ipini behar dugu. Beraz, bi eta hiruren arteko emekate. 6 denez, 6 erro eta 6 erro. Bitik 6ra bider bi egin dugunez, barrukoa ber 3 egin behar dugu. Hirutik 6ra bider bi egin dugunez, barrukoa ber bi egin dugu. Daroan, erro bakar baten, 6 bider, bi berriru, bider lau berbi. Amengua, simplifikatu aldugu, egin aldugu eraiketa hori, edo deskomposaktu hobeto eta berreketa baten bitartez adierazi. 6 erro, bi berriru, lau denez bi berbi, bi ber lau. Bider, bi ber lau. Horren geratuko da, 6 erro, bi ber zazpi. Berreketa bakar batekin. Berreketa. Beraz orain, bi ber zazpi zeire. Posible izango zen, hau, erroen propietateak aplikatuz. Posible izango zen, egitea. Bi ber bat biren, eta bi ber, lau denez, bi ber bi, bi ber bi eren. Orain egin, bi ber bat biren gehi bi eren, hau da, bi ber zazpi zeiren geratuko zen. Orduan, edo egiten dugu, erroen arteko eraiketak eginez, edo berreketa eran idatzi eta berreketen propietateak aplikatuz ailegatu emaitzara. Bietan ondo. Vale? Venga, bigarrena. Bigarrenean, hiru erro behatzi, behatzi aldugu deskomposatu. Ohitura moduan beti deskomposatu, hiru erro, hiru berbi. Hemen aldugu egin, alde batetik. Hirua erro barruan sartu. Sartzeko, sartzen dugun bakoitzeko ber errotzaile ipini behar dugu. Beraz, hiru erro, hiru berriru. Kanpoan dagoen hirua sartzerakoan barrura berriru geratzen da, eta berbi. Hau da, hiru erro, hiru ber bost, hau da, hiru ber bost eren. Edo, hiru bider eta hiru ber bi eren ipini. Ber bat dagoenez, izango zen, hiru ber bat gehi bi eren, hau da, hiru ber bost eren. Bietan, ondo, leku barinera llegatzen da. Vale? Bueno, ametik aurrera bakarrekin gote metodo batekin. Eta prinsipioz, erroen propietateak aplikatuz, edo erroen eraiketak eginez. Urrengoa, ze. Da, hiru erro, hogeta bost, zati, erro bost. Lehenengo beti deskomposatu, hiru erro, bost berbi. Zati, erro bost. Zatiketa egin izateko errotzaile komuna egin behar dugu. Kasu honetan, hiru eta biren arteko emekate 6 denez, 6 erro, bost berbi, hirutik 6ra bider bi, barrukoa, berbi. Zati, 6 erro, karratutik 6ra, bideriru, beraz barrukoa, berriru. Toren, erro bakar batean sartu. Eta da, 6 erro, bost berlau, bost berbi, bost berlau, zati, bost berriru. Hau da, 6 erro, bost. Berez, berreketa eran, bost ber bat zeiren. Vale? Borrengo ditut hauek, jarraitzeko egiten besteak.
D. Erroa, bider, bost erro, A ber bi. Errotzele komuna, bi eta bosten arteko emekate 10 denez, 10 erro eta 10 erro. Bitik 10era bider bost, beraz barruko A ber bost. Bostetik 10era bider bi, beraz barruko A ber bi. Orain erro bakar baten sartu, eta da A ber bost bider A ber lau. Hau da, 10 erro A ber bederatzi. Bai? Orduan, berdin A ber behatzi 10. Vale? Bost erro, erroa. Erro baten erroa, errotzaileak bidertzen dira. Beraz, 10 erro, A. Hau da, A ber bat 10. Vale? Eta maitzeko azkena, horrako hauek. A ber, F. Da. Iru, erro, M ber bi, zati, parentesia, M bider, erro M. Bueno. Iru erro M ber bi, zati, M bider, erro. Bueno, zengo dugu. Danak, berreketa eran. Zati, M bider, M ber bat biren. Vale? Hau, behian egon da osorik. Orain, da, M ber bieren, zati, M ber bat gehi bat biren. Hauek batu behar ditugu. Hemengo bata eta bat biren. Vale? Hauek. Orain, hause, moten dau, iru biren. Hemengo borrakot eta pinekot iru biren. Orain, zatiketa batean, kenketa ez. M bieren ken iru biren. Izango dira zeirenak, eta dira, lau ken bederatzi. Hau da, M ber berdin, bar parkatu minus bost zeiren. Vale? Listo.